baina behar bada esan dugu, behar bada bai. Bizitza osoa eskubalariari eman zion. Esan nahi da, bere bizitzako une guztiak. Ez zuen besterik, eskubaloia eta eskubaloia. Hasieraretik egon zen Usurbil kirol elkarteari lotua. Lehenbiziko urteetan jokalari eta berehala entrenatzaile. Zuzendaritzako hilara biziko urteak ahaztu gabe. Jokalari gisa ez omen zen oso ona. Halaxe diote bere lagunek. Erasoa jotzerako garaian, makurtu eta buruz aurrera basurdea bezala sartzen zen defentsen artean. Baina entrenatzaile gisa, irakasle gisa, handia izan zen, maisu handia. Hasierako urte haietan oso berritzailea gainera. Usurbilen hasi, baina laster eraman zuten Donostia aldera. Lehen nazionaleko saiekora. Handik ere ordea federazioara egin zuen salto. Gazteekin aritzea gustatzen zitzaion batez ere. Hala, gogoangarria da Euskadiko selekzionatzaile gisa juveniliekin egindako lana. Saria izan zuen lana gainera. Hain zuzen ere, 2002an Espainiako txapelketa irabazi zuen. Ordurako 17 urte zeramatzan juvenilen entrenatzaile, selekzioa sortu zenetik. Aitorpen ugari izan zuen ibilbide luze horretan. 71-72 denboraldian, federazioak aipamen plaka eman zioten 2003an Garaiko Ibarretxe lehendakariak kirolaren Euskadi saria eman zion arte. Gipuzkoako federazioaren zilarrezko entxignia, 79-80an, urrezkoa, hil ondorengoa, Espainiako federazioaren kirol merezimenduaren brontzezko domina eta entxignia. Alferrikakoa da luzapenetan egitzea. Usurbil kirol elkarteak oroigarri hau kiroldegian jarrita, haren oroimena gorde nahi dugu. Haren lana aitortzen dugu eta eskertzen dugu. Gaur garena hari ere zor diogu. Hoy queremos recordar a nuestro